Daniel Lauzirika erkiaga naiz, Gernikarra, Bilbon bizi naiz, eta geuretik sortuak proiektuan parte hartzen ari naiz, literatura arloan. Nire egitekoa da, narrazio bat sortzea, edo ipuin bat, edo novela labur bat. Zer espero dudan hemendik irtetzea, ba bueno, azken finean, herriarekin lotura izango duen narrazio bat, eta herriaren izaera nolabait, arrapatu dezakedan neurrian hori ere islatzea. Bueno, Zestoa Gipuzkoako udalerri bada, hortxe 3.900 biztanleko herri bat, Gipuzkoako herririk sakabanatuena, esan dezagun, demografikoki oso herri zabala izateaz gain, auzo asko ditugulako, 9 auzo ditugu, eta orduan ba, biztanle gutxi izanagatik ba, oso barreiatuta gaude. Momentu enten esan dezagun, bai musika aldetik, kultura aldetik, ba bai, giro nahiko aberatsa daukan herria da, baina bere arriskuak ere baditugu. Askotan herri txikiak ba, usten ari dira, bueno, guke populazioari eutxi diogu, eta azkeneko urtetan ba, Zestoak goraka da izan du, baina goraka hori ba, nahiko genuke ba, bertako gazte eta bertako gazteen bueno, pues, bizi proiektuekin egitea. Zo beharrezko ikusten dut udalbiltzak aipatzen duen zirkuito nazional hori ez, eta guztie batera arraun egitea norabide berean. Komunitate txiki bat geha, esan egit euskaldunotaz ari naiz, eta maila handi batean ba gaur egia da ba badakigu estaturen ondoan bizigean ba beste hizkuntza komunitate handiago batzuen erdian gaude, komunitate txiki bat gea, eta gero gaur egungo ba esan nahi dut ba teknologiak eta barrak ba badakigu ze hizkuntzetan dauden gehienek ze hizkuntzetan funtzionatzen duten, eta orduan irutza zitzaigun ba azkenean ba gure kultur jarduera, gure kultur sortzaileak ba agendan jarri beharra dagola. Azkenean, ba, naiz hizkuntza gutxitu bat izan eta hizkuntz komunitate txiki bat izan, ba, hor ere gure aberastasuna ditugulako, gure kultur sortzaileak, idazleak, gure antzerki taldeak, ba, taneko aberatsa gehalako, ez? Orduan, ba, udalbiltzaren ekimen hau, ba, nik uste beharrezko ez ezik, ba, oso baikorra dela.